Gasteizko gaztetxearen 38. urteurrena ospatzeko, Zea Maiz taldeak kontzertua eskainiko du ostiralean. 80ko hamarkadatik ona, rock alternatiboa eta pop doinuak nahastuz eginda ezagun talde bilbotarra, ibilbide sendo eta arrakastatsua eraikiz. Oiana Abesga dantzari eta koreografoak Sonus Fosio pieza aurkeztuko du ostegunean Tabakaleran Labo zikloaren baitan. Ikuskizunak dantza garaikidea, soinua eta ikusentzunezko materiala uztartzen ditu. Sorkuntza prozesuko elementuak agerian jarriz eta forma eta testura desberdinen arteko elkarreragina azpimarratuz. Porrotx, Marimototx, Pupu eta Lore Hendaian izango dira igandean. Ikuskizuna 2024an argitaratutako Zerua lapurtu dute ipuin eta disko ilustratuan oinarritzen da. Arantzadi zientzia elkartearekin elkarlanean sortua, argi kutsadura, pantailen erabilera eta naturaren zaintzaren garrantzia jorratzen ditu. Mis amigos me dicen que cierre los ojos, pero yo quiero mirar el horror del mundo. Natalia Uarte aktore nafarrak Leonora antzeztuko du Iruñean, Leonora Carringtonen bizitzan oinarri duen obran. Antzeslanak artista britainiarraren gaztaroko urteak eta 36ko Gerra Zibilaren ondoren, Espainiatik ikarotako esperientziak jasotzen ditu. Bere bokazioa, irudimena eta sormen bizia nabarmenduz. Soy Leonora Carrington y soy pintora. Bilboko 2026ko Silver Film Festival jaialdia aste honetan izango da, maitasuna eta sexua lelopean. Arriagan Zokian egingo den inaugurazio galan, jaialdiak EITB Silver saria emango dio Elena Irureta aktoreari. Handia egiten didala. Proiekzioen artean besteak beste Maspalomas filma izango da. Eta gure bizitza hankaz gora jarri zenun. Beti gai honi buruz hitz egiteko beldurrez. Kulturplanik onenak EITBren eskutik.